Gaur, udalaren eta laburu erraldoi eta buruhandien elkartearen arteko hitzarmenaren berri eman nahi dugu. Laburu konpartsa irabazi asmorik gabeko elkartea da. Elkarteen erregistroa 2023an ofizialki inskribatu zen ere, lehenago hasi ziren erraldoiak eta buruhandiak sustatzen, 2013an. Gaur egun, 15 lagun aritzen dira zeregin horretan. Buruhandiak eta erraldoiak gure herriko kultur ondarearen parte dira, eta garrantzitsua dira herriko jai eta ospakizunetan. Jai giroa bultzatzen dute, haur zein helduen partaidetza sustatzen da, eta bistakoa da ateratzen diren bakoitzean sortzen den ikusmina. Zentzu horretan, udalarentzat ere garrantzitsua da erraldoiak eta buruhandiak sustatzeko gogoa eta ardura hartuko duen talde egituratu bat egotea, eta zortea daukagu laburu bezalako elkarte bat daukagulako herrian errotua. Beren emanaldiekin herria girotzeaz gain, ondare horren zaintza ere egiten dutela. Udalak gaur-gaurkoz 6 buruhandi eta 2 erraldoi ditu, bere jabetzakoak, eta horiek dira laburuk erabiltzen dituenak han eta hemen. Gaurko prentsa aurrekoa ahalbidetu nahi dugu baita ere, jakinarazteko beste 6 buruhandi berri egiten ari garela, eta araistean ezagutuko ditugula. Uztailaren batean aterako dira lehengo aldiz. Badakigu herritar asko direla buruhandi berrien zain daudenak, eta oraingoz aurrerapen bideoa prestatu dugu, gero ikusiko duguna. Hitzarmen guztietan bezala, aldeok elkarrekiko hartu ditugun konpromisoak jasotzen ditu hitzarmenak. Laburuk, usurbilen erraldoi eta buruhandien konpartsa bat egotea sustatuko du, eta urte osoan hainbat irtenaldi egingo ditu. 4 Sandi Xabeletan eta bana herri auzoetako festetan. Aipatu bezala, 12 buruhandi izango ditugu laster, eta 2 multzotan sailkatuko dira. Laburu konpartsak erabiliko dituenak, eta herriko jaietan jai batzordeek edo bestelako eragileek erabiliko dituztenak. Laburu arduratuko da, berak erabiliko dituen erraldoi eta buruhandien mantentze eta garbiketa eta konponketa lanez. Bestelako eragileek erabiliko dituzten buruhandien mantendu lanak ez ditu konpartsak bere gain hartu beharko, baina udalari jakinaraziko dio zer nolako mantenua beharko duten. Kalteren bat izan badute, arropa berritu edo garbitu behar bada. Emanaldi edo irteera bakoitza udalari jakinaraziko zaio eta udalak baimena eman beharko du. Herriko haur eta gazteei beharren prestakuntza eskainiko die, urtean behin gutxienez, entsegu irekiak eta formakuntza ikastaroak antolatuz. Irekiak izango dira, eta herriko gazteek konpartsan parte hartzeko helburu izango dituzte. Konpartsako erraldoiak eta buruhandiak eramango dituztenek gutxienez 18 urte izan beharko dituzte, eta 16 urtetik 18 urtera bitartekoak parte hartu ahal izateko guraso edo tutoren baimena beharko dute. Udalak bere aldetik diru ekarpena egingo du, ekarpen hori 2025an 11.000 eta 200 eurokoa izango da. Bertan sartuta daude besteak beste, eramaileen dietak, musikariak, auzoetako ekitaldiak, konponketa eta garbiketa eta seguru gastuak. Hitzarmenean nabarmendu beharreko beste aspektu bat izango da udalak lokal bat doan lagako diola prekarioz labururi. Erraldoiak eta buruhandiak gordetzeko eta konponketak, prestaketak eta entseguak egiteko. Lokal hori udalak barrenkale 2 zenbakiak duena izango da oraingoz. Laburuk erantzukizun zibila estaltzeko aseguru poliza bat kontratatu beharko du eta lokalaren garbitasuna ere bere ardura izango da. Lokalari lotutako hornikuntza gastuak berriz, udalak hartuko ditu bere gain. Labururen eta herriko beste elkarteen arteko bitartekaritza erraztuko du udalak, eta auzoetarako garraioa ere udalaren kontu izango da. Hitzarmen honek urtea bukatu arteko iraupena izango du, eta urtez urte dekretu bidez luzatzeko aukera izango da. Eskerrik Miguel. Urrulgo erraldoi eta buruhandientzat egun garrantzitsua da gaurkoa. Urtetako lanaren ostean, herrian hainbeste maite duen tradizio honek beste maila baterako jauzia emango du. Hitzarmen honi esker, balioan jartzen dira herriko erraldoi eta buruhandiak baita konpartsak herrian egindako lana ere. Uste dugu halako akordio batekin herriko irudi handienen etorkizuna ziurtatuta dagoela. 2013az geroztik gabiltza kalean gora eta bera. Noa kultura elkartearen eskutik sortu zen, inauterietako konparsa hartatik jaio zen gaur egun laburu bezala ezagutzen dugun taldea. Pertsonalki ilusio handia egiten dit, oraindik ere talde hura abian jarri genuen kideok
konparsan jarraitzen dugula ikusteak. Momentu honak eta ez hain honak pasa ditugu, eta taldea urte batzuetan uztera ere iritsi gara. Hala ere, beti izan da gure nahia, herritarrei gure ondarea ezagutaraztea, ahalik eta modu duinenean plazaratuz. Hemendik aurrera ere hala jarraitu nahi dugu, udalarekin eta herriko eragileekin elkarlanean erraldoi eta buru handien kultura zabaltzen. Bide berri honen lekuko izango dira Usurbilgo 6 buru handi berriak. Urte luzez buruan izan dugu nola herriko irudiek herriko ordezkari ere izan behar dutela. Nolabait gure sentitu behar ditugula. Hala hitzarmenarekin batera, buru handi berrien proiektua mamitzen ibili gara azken hilabetetan. Erraldoekin batera, Lauburu elkartearen esku geratuko da hauen erabilera, udal konparsaren irudia sindutuz. Sorpresa moduan uzteko, esan dezakegu Usurbilgo giza jarduera zein animalia bereizgarrienen irudiak direla, eta nolabait badiala herriko ondare etnografikoaren isla. Enuke bukatu nahi eskerrak eman gabe, lehenik Usurbilgo udalari eta bertako kultura sailari, proiektu hau honen aldeko apustu egiteagatik, baita horretik gure ibilidan izan ditugun zinegotzi eta teknikari ere. Konparsako arduradun izan diren Lontxo Zubiria eta Angel Troieni, hastapenetan guregatik hainbeste lan hartzeagatik. Gurekin batera ibili diren dultzaineroei, Zumarte musika eskolari eta batez ere Usurbilgo txistulariei. Gaur arte konparsatik igaro diren gaztei, baita gu heldu horretik auzolanen erraldoi eta buru handien azpian sartu ziren herritarrei ere. Eta azkenik, mila esker, ateratzen garen bakoitzean guregana gerturatzen zeaten guztioi. Zuek baitzarete, guk lanean jarraitzaren arrazoia. Usurbilgo buru handi eta erraldoien izenean, mila esker guztioi.